bizipoza. Mugi gaitezen prebentzioaren eta ikerketaren alde. Zahartze aktibo eta osasuntsu baten alde. EITB maratoia. Parte hartu. Olarra agente berezia aurkeztu nahi dizuet. Aurrerantzean bera arduratuko da kasuaz. Distantzia erabat galdua genuen ikerketan. Baina batez ere nik, ezta? Eusko Label saio honen babeslea. Ok, dena aldatzen duten bi letra. Egunero esaten dugu, munduko hitzik erabiliena da. Ok bat aurrera egitea da, benetan azola duenari baietz esatea. Eta batzuetan, ok ematea hori posible egiteko behar duzun guztia da. Dena ok batekin hasten da. Informazio gehiago kutxabank.es webgunean. Ni oso gaiztoa naiz. Zuk ere egin dituzu oso gauza txungoak? Orketzuen haien aldea apustu egin, baina favorituak suntsitu zituzten. Irabazi bakarrik itzela. Tantoz tanto beren tokia irabazi zuten, inoiz baino irekiagoa izango den finalean. Peio Etxeberria, Javier Zabala, inork espero ez zuen finala, eta denek ikusi nahiko dutena. Hurrengo igandean zuzenean, ETB baten. Zer da benetan merezi duena? Behar dutena ematea batzuetan amorragarriak izan arren? Merezi du. Hasiera berriak edo torduon batez gozatzea. Horregatik Lidlen merezi duen guztia zaintzen dugu. Pausoz pauso, euroz euro, egun ez egun. Lidl merezi du. Birba galletak. Ez dira euskal galletak, baina izan litezke. Birba. Autentikoari leial, 1893. Hau ez ote da euskal galleta. Hau da, busturira ailegazan Angelen azken argazkize. ¿Y si entre esas cenizas escondidas están las de los nuestros? ETB, Garena. Bizi Winter Series, munduko zesta punta txapelketarik ikusgarriena. Hirugarren jardunaldian, Barandika eta Baske Urreistiren eta Lopezen aurka. Eta pasa! Bihar gauean, ETB baten. Ausarkeria duen gauez oianean bakarrik ibiltzea. Sinisten duna zorginetan? Gazinemetik, kubio bakarrik. Zorgin bat ezkutatzen duena bera ere gaiztakide da. ETB, Garena. Black. Black. Itxaron, zer esan du? Pak ala Black. Aurtengo Black Friday bueltan dira Euskaltelen Black Packak. Xiaomi mugikor bat eta telebista bat hilean 6 euro ordainduta. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Fresco. Este descuento está muy fresco. Fresca que ella se pone a contar, con el descuentazo con todo se va a ahorrar. PM Supermerkatuetan egunero 130% deskontuko eskaintzak ditugu. Marka handiak, prezio txikiak. PM Supermerkatua, fresco, gurea. Arrasateko uarkape pilotalekua duzue hau.
1000 lagun arditzake, armaila handiak ditu,